Grafitia, pintadaren izen internazionalena, italeratik hartua da. Maitasun mezuak, eskatologikoak, marraski bizidunak, kirol mundukoak eta ulertzen ez ditugunak. Gai guztiak lantzen dira bertan. Beti protesta puntu batekin, esku anonimo baten sinadura agertzen da normalean. Gero eta grafitik gehiago ikusten ditugu gure herrietako paretak hornitzen, kuadroak izango balira bezala agertu eta desagertzen dire. Eta zehazki gazten islada diren margo berezi hauek sustatzeko antolatu da Tolosan Euskal Herriko 3. grafiti txapelketa. Parte hartu nahi duten gazte euskaldunek abuztuaren 31 arte dute bertan parte hartzeko aukera. Zirriborroa bidali besterik ez dute egin behar. Bueno, parte hartzeko momentuan egia esan baldintza oso gutxi bete behar direla. 15 urtetik gorako gazte euskalduna izatia, parte hartu daiteke banaka ero taldeka eginez gero lauko taldeak izan beharko dute gehienez, eta gaia eta teknika libreak dira. Beraz, gaurtik eta abuztuaren 31 bitartean aukiko dute Euskal Herriko gazteek beraien bozetoa edo zirriborroa aurkezteko horretarako topaguneara joz. Eta bertan egin beharko dutena da kontutan euki egingo duten bozetoa finalera iritziz gero aukera eukiko dutela Tolosako horma batean egiteko. Hormak 2,7-8 metro eukiko ditu, hortaz bozetoa egiterako orduan hori kontutan euki behar da. Gazteak izatez sortzaileak dira, baina normalean ez dutek beren kreatibitatea kanporatzen. Gainera topagunearen beste helburua, gazteen artean euskara sustatzeko nahia da. 3. urtea urten Tolosan ospatuko dena. Badakizue Tolosak 750 urte betetzen ditula. Ospakizun horretan mota guztitako publikoa erakarri nahi dugu Tolosara. Tolosak baditu lehendik ere erakargarriak diren ekintzak, urteetan ospatzen direnak. Baina bereziki topagunekoak etorri zitzaizkigunean eskaintza honekin iruditu zitzaigun gazteekin lotura lortzeko oso aproposa zala, ez da? Grafitia gazteen sormena plasmatzeko erabat, gazten errebeldia horren inguruan sortutakoa, eta ez daugarririk nabarmenean ikusten hori direla, gaztetasuna eta errebeldia. Ez uste grafiti baten sortzea hain erraza denik, lehenengo zirriborroa prestatu behar da, egin nahi dugunaren ideia guzti bat izateko. Lehenengo marraztu paper baten, bozeto hain, kolorek aukeratu, eta gero paretea, markatu paretaen, rellenatu eta gero beste gauzak, atatzea dena. Urteak daramatza grafitiak egiten, kaleari bizi ematen dio duen xarma izugarria dela aitortzen digu Kimetxek. Baina, oso lasai, ikasketak eta bukatzen zuenik eta gauza serio gazten da eta aldezu pintatu dirua erabai, diru asko da. Eta lanen azten zanen da pinturazteko diru gehiago eta orduan serio gaztea dana. Nien ezin diren, nien. Kale erdin berez izin dahin, ez dakit. Grafitik dakarrena hori da, ez? Bere parte ilegala dauka. Ez da bakarrik exhibizioak eta kalea da. Grafitiak kale nitea eta importantea hori da. Berez bai, hiri batei bizia matei jo. Ikusten zunen, horrengo goizen grafiti bat dola kalen. Da, ostia, norbait pasada zezein du. Eta borratitu, horrengo unen beste bat azaltzea, beste kalen. Bizia matei jo eta... Hori da grafitiaren xarma orduan. Bai. Aurkeztutako zirriborro guztien artean 10 aukeratuko dira, horiexek izango dira, irailaren 16an goizeko 10:00 aurrera Tolosan lehiatuko direnak. Gainera 1.200 euroko 3 sari banatuko dira, beraz grafitilari ona bazara, ona hemen zure aukera.